ongi etorriak berriro ere Arrapazank telebistara. Oraingoan argazkilaritza tailerraren berri ematera gatoz. Ekintza arrakastatsua izan zen joan den asteburuan Euskararen Etxean antolatutako tailerra. Izan ere, 20 gazte baino gehiago bertaratu ziren argazkilaritzaren trikimailuak ikasteko. Azalpenak entzun ondoren, gure argazkilariak kalera atera ziren, kamera eskuan argazkilaritza saio bati ekiteko prest. Adi egon, datozen egunotan Arrapazank lehiaketako entseguetan egongo gara eta datorren astean bertan gertatutako guztiaren berri emango dizuegu hemen Arrapazank telebistan. Hurrengo batera arte, agur!